Oñatin gaude, hijos Juan de Garay enpresa bisitatzen ari gea. Bosgarren generazioa da, enpresa familiar bada. Horrek gure Gipuzkoan, gure provintzian duen garrantzia badakigu, enpresa familiarra duten pisua. Eta sektore tradizional bat ikusi dugu, tubok egiten dituzte, baino beraien internazionalizazio planak, produktuan diversifikazioa, gauza desberdinak aztertzen nahi die, baita langileen formakuntza, pixka bat beraiek implikazio bat lortu nahi dute langileekin, eta nik uste dut gure lana hoxe dela, ez? Pixka bat enpresan gertu egon, beraien ekarpenak entzun, eta jakin ze beharrak dituzten, ez? Eta behar horietan laguntzen jarraitu. Gaur, hijos de Juan de Garay izan gea bisitan, Oñatin, eta hau daukeu beste enpresa bat, Gipuzkoan, garrantzitsua. Holako enpresak behar ditugu apuntalau, eta beraiekin batea sare industrial on bat eraiki Gipuzkoa ardanontzat. Guk, Ogasunetik, beste enpresa eta beste zordun guztiekin batea, beraiekin landuko ditugu, beraien ondorengo proiektuek, eta izan lehizkeben oportunitate danak.